Arena dezunean? Gaixo, onartu dira nire buruaren aurkezpen bat egiteko. Ni Ane naiz. Bide hau jarraituko dut. Lehenengo non eta noiz jaio, gero non bizi, ondoren ze ikastola joaten naiz, eta azkenik zer gustatzen zaidan. Lehenengo nire 2003 martxoaren 12an jaio nintzen Gasteizen. Gero, Gasteizen bizi naiz nire familiarekin eta nire lagunak ere bertan bizi direla. Jarraitzen dira zuen? Bai! Ondoren, Lakobizkarran ikastolara noa. Bertan nire lagunak ere badoaz. Bukatzeko, saskibaloia jolastea gustatzen zait eta horretaz gain gimnasia erritmikoa egiten dut. Nire asmoa bete dudala uste dut. Nire bizitzaren inguruan zeozer gehiago dakizue. Horregatik oso pozik geratu naiz. Agur eta beste batera.